Haupa, Koldo! Arratxaldeo! Ongi etorri! Zer moduz? Ondo? Eseri lasai, Koldo? Ondo. Min esker bizitagatik, Niretzako plazera da, honea tortzea. Olako egun batean gehiago. Bai, ez da? Bai, bukaera emateko nik uste oso modu ona dela euskeraz egiten den programa baten parte hartzea, nolabait laburtzeko, ia 35 urteko bizitza hau. Dena den Maialen, ez badakit ez naizela ino zuri haukoak emateko, baina uste dut gaur honena izango litzakela zu galdera egin danik erantzutea. Esterik gabe. Ura dago beste planeta batean. Ze horio arraunagatik esan nahi duzu? Egon naiz ikusten aurreko saioak ikusten, oso interesgarria gainera. Eta, konturatu naiz. Aira pentsatzen ze kaletik tokatu du, jaizien, ze marea, gora doan, bera doan, itxasoan nundi jo, bi bandera, ze ingo deun, bueno, dago, pixka dago, normala da, Bai, normala da. Ardurak ditu eta orduan ardura horiek, errespetatu behar dira. Ikusentzuleak konturatuko ziren nik ez duela ezer esan. Bena gola isilik eta dena zuen artean ari zaretela orain ere, beraz. Egon behar ez aige. Lasai, bai. Beregatik eta guregatik. Eta programagatik. Bai. Tira, 1989an hasi zinen Euskal Telebistan, baina zu nola hasi zinen kazetari lanetan, ze esan digute Unibertsitatean piper eginda hasi zinela. Itxetxu Urbieta eta biok, 89an. Hain zuzen ere joan ginen, astean behin joaten ginen, Bilbora. Astean behin unibertsitatera? Bai, astean behin, bai. Horrela ikasten zenuten zuek? Itxetxu Urbieta egin erraza da, hau da fenomeno bada, eta hark lortzen zituen apunteak eta horrela, hala egin nuen karrera. Bai, eta zera, egun hartan, asteazkena uste dut zela. Txartel bat ikusi genuen, jartzen zuen gaur, ETV-rako eta irratirako probak, eta barra, bi aukera zaudenean beti bigarrena izaten zen honena, hau da, klasera ez joatea bestea zen, beti honena. Eta orduan joan ginen eta Maialen niri arte zegoen. Eta zen duzu, bai Maialen zea, ez dakit itzegin, holaxe. Eta handik azte betera, deitu nion Txetxuri, itxetxu, deitu zibek zatikan, telebista juteko proba egitea eta hola, eta baneire bai irratira. Juteko, holaxe hasi ginen, eta ja 34 urte eta erdi egin ditugu. Ze gauza? Horrek esan nahi du, ikasle zinetela, hasi zinetela lanean, ez? Ni irakaslean nintzen. Irakaslean nintzen hemen Donostian euskaltegi bat bagenuen, Urratx izenekoa, eta nintzen irakaslea hor eta Bergarako Unibertsitatean egako klaseak emanez. Eta orduan, egiten genuen ikasi eta lan hain batera. Hauz. Bai, karrera pagatzeko, eta hola. Eta hola, sortu zen aura, eta hasi ginen, eta bata dela eta bestea dela, 34 urte. Eta esan duzu, 34 urteotan nola aldatu dela ofizioa, esango zenuke? Ikaragarri. Nire kasuan gainera nik uste dut gehiago aldatu dela. Ze 25 urte egin dituen kiroletan. Eta kiroletan aizeala, norbait bihurtzen zara. Bai, zuk esaten duzun horrek, iritzi horrek pixu bat dauka. Bade betuzu 1000 retransmisio aizkolariena, esan dezakezu kanardiko bat ez dela 60 ontzako bat. Eta zergaitik ez den, ez? Gero berriz, duela 7 urte, informatibotara pasatu nintzenean, konturatu nintzen, ni itzultzailean nintzela, eta ez kazetaria. Argitu nahi dut. Etxe honetan oso profesional onak daude. Eta denek ez dute egiten nik egin izan dudan lana, Guri askotan etortzen zaizkigu, gaur etorri zaizkit, Maliko kontu bat, Kongoko beste bat, Bushen gauza bat, etortzen dira teletipoak eta etortzen informazioa, itzuli euskerara, eta ura ematen dugu. Baina ni ez naiz orain, inor ezateko halako herrialdetan dagoen egoerak, zergaitik ari diran aldatzen edo. Sentitzen naiz, itzultzaileak kazetaria baino gehiago. Eta esaten dut, hemen asko dira etxe honetan lan oso duina egiten dutenak. Zure lehen saioa Xabier Euskitzerekin batera egin zen, Bai, hoxe. Bai, laguna gara, Laguna zarete. Lagunak eta hemen jartzen du bikotekideak edo pareja ere, bai, pala pareja. Den argitu beharra aldago, Halako arki geldituko zinean palaren esan gabe. Bai? Xabierren pareja izatea gauza handia da. Bai, elkarregin aritu ginen txapelketa batzuetan da, uste zu baino hobeak zirenei, Zu aurrean, atzean? Xabier atzean. Bai, Xabier. Eta pilota jona da. Familiz ere, badauzkate etxian palista honak izan dagoak, bai. Bai. Beno, eta hasierak esan ditugu Euskitzerekin. Gogoratuko ditugu hasiera horiek? Nolakoak izan ziren? Ikusi nahi dituzu? Azken egunean ikusi nahi dituzu zure lehen egunekoak? Ez esan baino lehen jarri egingo dugu. Begira, hau Koldo Aldalurren hasierak.
Norbai badauka orain ere ondoan Koldo Aldalurrek, aurrera Koldo. Bai, Julen Arrobarrenak hain zuzen ere ligako presidenteak eta lehen hitz egin dugunean duela, ez dakit 2 urte erdi edo horrela, 1000 gorri dirua, beraz, geuk esan dugun bezala, eta geure bideotan azaldu duen bezala, itxuraz diruak azeran gorrien aldeko joera hartu du. Koldo, ez dakit nuntzaude, baina alduzunean aurrera. Bai, hor jende artean ez nauzu ikusiko, baino hemen txenaiz. Bueno, final bat galtzea beti da gogorra, baina ondo jokatzen ez denean, are eta gogorragoa da. Pentsatzen duzulako gauzak oker joan daitezkela, baizik eta Julian ez duzulako ikusten gaur, printzipioz behintzat bere honenean. Behin baino gehiagotan esan diegu, baino gaur erakutsi dek zerra izeni. Bai, baino ez zinen abilen, torpesal bar nagon gorputzerik, eta lehen da bizien bakizu kuidadu handiak ene bilen naiz, eta gero biharren partean, bueno, Titinek ez dominatu eta erresago bilen naiz. Jendeak esango dik, ezke Titinek aurreztik hainbeste jokatu, asko jokatu dik. Gaur Titinek tanto pare bat keldu, nik uste bat eskuinean fallatu eta beste bolea bat, partido oso kompleto egin du baino. Norbai badauka orain ere ondoan Koldo Aldalurrek, aurrera Koldo. Bai, Julen Arrobarrenak hain zuzen ere... Garai haietako izar guztiak, ikusi zaitugu elkarrizketatzen? Bai, gorri bili ginen punta-puntakoekin. Arrituta gelditu naiz hilearekin. Imintzi horren bat egin duzu, Arrituta gelditu naiz. Nik hartu dizut hor Magnum edo bazen telesail bat. Bai, horren tankera bat hartu dizut, bai. Lehenkoan izan hilea mozten, honea etortzeko, ez? Eta gure hile apantzaileari, esan nion, uste du guantxe, hile gehiago ateratzen zaidala, belarrietan eta sudur zuloetan, buruan baino. Eta ez zuen ez ezan. Ez zuen ez ezan. Edukazioa ere izaten da. Eta, bueno, zemu zabiltza bestela eta horrela. Eskakea dago zidan hori alboko intermitentea bantzuen. Eta, hola, bai. Eta Xabierren esaten genuena, Xabier asko estimatzen dut. Eta gainera, nik uste dut oso tipo argia dela. Minutu bat, gauzatxo bat kontatzeko? 50 segundo. 50 segundo. Bai, 84ko zean, txapelketan, munduko txapelketan, iparraldean jogatu zen, eta Inigo Baiestaran Xabier Euskiz eta Iruro garitu ginen egun mordo batetan ematen. Eta Xabier eskertuta zegoen gurekin, eta zantzikun, zuberuan pagatuko dizuet, baskari bat, hain ondo egin duzuelako lana. Eta handik hanbio hiru astea, galdetu genia, zuberako asunta hori ez da, pentsatuz, arbelaitzen ajungo ginela? Bai. Eta bai, ikustiko dugu, Siberuko zerritan egiten dugu. Zuberora joan. Xabier, argila da, eta badakin mugiz. Argia. Esaterako, bazekien. Bai, noski. Bertsolaiak normalian. Bai, eta pelotari buruz, nor daki gehiago zuk ala Xabierrek? Pentsatzen dut Xabierrek gehiago. Bai, batipat, azken urteetako pilotari buruz, zen nahi dut. Garai batean, eskupilota Xabierrek egiten zuen, laguntzen genion, baina pala, zesta, erremontea, jokatzeko molde bereziak eta afizionatu maila, kasik neuk gehiago egiten nuen. Berak ere bai, baina kasik neuk egiten nuen, berak ez daukalako dana egitenik. Eta orduan ez tabadeatuko nizkioke gauza batzuk ordungo pelotari buruz, baina gaur egun nik uste du Xabier badauka firma, badauka pixua. Xabier norbait da pelota munduan eta euskera munduan ere bai. Askotan, nik neu kritikatu nuen Xabier, hasieran bere euskera doktore horregaitik, hain landua, hain baten nion, ez dakit, naturaltasuna faltako balitzaio bezala. Urteekin konturatu naiz, behartzena egin duela, behartzen momentuan. Bai, eta ohitu egin dela gure belarria eta horren beharra zegoela, ezta? Bai. Eta zuk euskerarekin ari zara orain, baina bidaiak ere egin dituzu, kazetari bezala, adibidez, reunion uartean izandako azara hor badaukazu anekdotaren bat, ez? Baldakizuen nun dago. Urruti? Zuk esango diguzu orain, ezta? Bai. Dago Madagaskar eta India artean dagoen itsasoan. Urrutia, 10.500 arazterta, pilotaleku badaude pilotalekuak. Eta munduko txapeldun bat, hangoa zan. Eta hangoa ospetsua da Roland Garros. Roland Garros, tenista. Tenista eta abiadorea. Eta zukan zure burua ikusi zenuen? Han ikaragarria izan zen. Han Naparroko federazioko izan ziaten, han halako herri batean badago taberna bat, eta taberna harta joan behar zuzen Naparroko jateko ematen dute. Naparroko, 10.500 kilometro dago eta. Begira, sartu taberna horretan, eta letrero, kartzela, handi bat, euskal presoa izan dako bat, ieslari batena. Ahi bat, zer dau. Musika, taberna horretan, Pancho Tapello.
Eta telebizioan ni retransmisio egiten. Zuk zure buruan, telebistan? Bai. Itxuran ez esan ziguten, hartzen zituztela zintak, eta abioiz eramaten zituztela, zesta punta zintak eta bar, da gero sartzen zituzten. Bai, ari ziren errepikatzen, ez? Errepikatzen, hori, kaseta sartuta, gara hartuka kaseta sartuta, baina etxetik 10.500 kilometroa, hori gertatzen ez duzu, harri-garri. Eta zuri euskaraz horrela munduan zehar euskararekin lanean bidaiatzeak, zer eman dizu, Koldo? Zer, euskarak eman dit, daukadan dana. Bidaiatzen edo bidaiatu gabe. Ea noiz konturatzen garen, Euskal Telebistan lana egiten dugun kazetari askok, hemen ari garela lanean euskalduna garelako. Uste dut hori pixkat ahazten ari dela. Gu bagenuen hasiera hartan, Xabierrek, kazetari asko gara bide hortakoak, militantzia punto bat. Bai, kontzientzia euskaldunak garela eta euskaldun bezala, aukera bat daukagula mundua ezagutzeko eta ofizio hau ezagutzeko eta kirolak ezagutzeko euskalduna garelako. Badakizuen nola den Euskal Udaltegien aurtengo leloa? Euskara bidaia harrigarria. Era bat ados nago. Era bat. Euskarak ematen digun aukera gure kultura ezagutzeko, berak euskarak dituen detaile txiki horiek, gauza txiki bitxi eta ederroiek ezagutzeko, daukagu altxor ikaragarria eta batzuetan bakarrik ez gara konturatzen.